Eguerdion ongi etorriak gurean gaur magazinera aurriak lau ditu asteartea da. Siemens Gamesa Alemaniako enpresaren kaleratzeen planak alarma piztu du lantokietan. 2006 langile aritze dira Euskal Herriko lantokietan eta gehienak Nafarroan dira, ezan bezala Iruñara goazen zuzen. Bertan baitugu Sandra Urra lankidea. Eguerdion Sandra, zein da egoera bertan? Kezka nagusi da Siemens Gamesa Alemaniako enpresak Nafarroan duen plantillarekin. Gipuzkoan dagoeneko badakigu labek aurreratu duen moduan lan hitzarmen bat sinatu dutela, baina momentuz Nafarroako 1600 enpleguen egoera zurrengo orduetan jakingo dugu gehiago. Izan ere, Nafarroako parlamentuak adierazpen bat onartu du eta Mikel Irujo Nafarroako garapen ekonomiko kontseilariak babesa emango duela adierazi zuen. Volkswagenekin egin zuten berdina eta Volkswagenen egoerari aurre egiteko proposamen zehatza aurkeztu du gaur goizean Iruñan lab sindikatuak. Baztertzea eztabaida edo lei faltsuak lantegi desberdinen artean ea zeinek eramaten duen produkzioaren zati handina eta guk kokatzen dugu leia lan baldintzen hobetzean 32 orduko lanastearena. Nun etzen egonen inongo soldata jaitsierarikan, mantenduko zen soldata, lanaldi murrizketa horren barrenin. Enpresak mantenduko zituen irekita gaur egun badituen lan egun kopuru berdina. Eta Madrilgo esekutiboak gaur onartuko ditu urteko aurrekontuak. Koaliziokideek azken orduko akordioa lortuta, PSOEk eta Unidas Podemosek akordioa lortu dutelako bart, osta dena den ministroen kontseiluak gaur onar dezan. Esekutiboko iturrien arabera, inoizko gastu sozial handiena izango dute, ongizate estatua indartzeko eta egonkortasuna bermatzeko. Inigo Aduriz, eldiario.eseko kazetariarekin bat egingo dugu, gaurkoak zer emango duen aztertzeko. Eguerdion. Eguerdion leire ez moduz. Aipatu bezala ez da, osta gaur gau osoan zehar ez, negoziatzen izan ondoren goizaldean iritsi da itun hori, aurre akordio hori, beraz gaurko aurrekontu horiek onartzea espero da. Nolakoak izango dira aurtengoak? Bueno, zu komentatzen zenuen bezala, azkenean betiko moduan negoziatu eta onartuko dira aurrekontu hauek, ez? Azken finean, azkeneko momentura arte egon dira bai PSOE eta bai Unidas Podemos negoziatzen, eta badirudi betiko dinamika horretan egin dutela, ez? Azkeneko momentura arte itxoin behar izatea aurrekontuen akordio hori edo koalizioaren barruan akordio berri bat lortu ahal izateko, ez? Nola izango diren aurrekontu hauek? Egia da izango direla historian zehar izan ditugun aurrekontu sozialenak, ez? Geroz eta diru gehiago emango da ongizate eredu horretarako, hain zuzen ere heziketarako eta osasungintzarako, eta agian punturik garrantzitsuenak izango dira aurrekontu hauek bere gain hartzen dituzten neurri berri horiek, ez? Eta burura etortzen zaizkit aurren heziketarako emango diren diru laguntzak edota berdintasuna bermatzeko hartuko diren neurriak, ez? Beste behin aurrekontu horiek onartuta, oraindik ez, bi konpromiso ere nabarmentzeko, betetzeke daudelako oraindik Madrilgo esekutiboaren aldetik, hori izango litzateke Mozal legearen indargabetzea alde batetik eta bestetik etxebizitzaren legearen onartze hori. Posible ikusten duzu legaldiaren azken txanpan horiek aurrera eramatea? Bueno, gobernutik behin eta berriro esan dute ez dela bakarrik posible, baizik eta bi neurri horiek aurrera aterako dira. Zuten ere, etxe bizitza lege berri hori, eta baita ere Mozal legearen erreforma hori, ez. Nik uste dut gobernuak kontutan izan behar duela bi neurri hauek bere bazkideek eskatzen dizkioten konpromezuak direla, ez. Eta ez direla azkeneko hilabeteetako eskaerak, baizik eta legegintzaldi osoan behin eta berriro eskatu dizkioten neurriak direla, ez. Behin eta berriro atzeratu da bi neurri hauen onarpena, eta nik uste dut gobernuak ezin duela gehiago atzeratu, ez. Batez ere, gaur bertan ministroen kontseiluan onartuko diren aurrekontuak
kongresuan aurrera atera nahi baldin baditu ez. Eta aurrekontu ez ari garela, horietan barne bilduko da baita ere langile publikoen soldataren igoera hori, 3 urteko epean 9,9% igoera hori, EAeko sindikatuek, elak eta labek esaterako adierazi dute dagoeneko, ez? Bertan negoziatzea nahiko luketela hori, eta ez Madriletik eratorritako neurria izatea, baina Madrilen ere desadostasunak izan dira, ez da sindikatuen artean. Bai, gogoratu beharra dago momentu honetan inflazioaren edo prezioen gorakadaren portzentai hori 10% inguruan dagoela, ez? Eta behintzat, eta beraz, 3,5%koa baldin bada azkenean, langile publikoen soldataren igoera hori, langile publiko hauek bere erosmen ahalmenaren gutxipena, ez, jasango dute, 10% baldin badago prezioen gorakada, eta beraien igoera 3,5%koa baldin bada, 6,5%ko diferentzia hori mantenduko lukete ez. Nik uste dut oraindik gobernuak badaukala aukera agente sozialei entzuteko, eta garrantzitsua ikusten dut baita ere, Euskal Herriko edo Euskal Autonomia Erkidegoko sindikatu garrantzitsuenei entzuteko behar hori, ez? Egia da, Euskal Autonomia Erkidegoan badagoela salbuespen sindikal hori, eta kontutan izan beharko dituztela, ez? Hor esaten direnak. Eta azken asteotako hizketa gai nagusienetako batera izan da fiskalitatea, zentralitatea hartu du, ez, aurrekontuen negoziazioen atarian, eta kontzeptu batek ere gailentasuna hartu du, ez, hori izango litzateke justizia fiskala, haren apostua egin duelako koalizio gobernuak, dena den oposiziotik ere ikusi dugu zenolako jarrerak etorri diren, baina ikusi dugu baita ere ez da Erresuma Batuan horrelako erabakiek izan duten eragina, da irakurketa? Inpostuen afera nik uste dut izango dela datorren urteko ziklo politikoaren edo hauteskunde zikloaren erronka nagusietako bat, ez? Badago PP-ren intentzio bat, politikaren zutabe edo politikaren eztabaidaren zutabeetako bat bihurtzeko, eta argi eta garbi bi eredu daude jokoan, ez? Alde batetik fiskalitate progresiboa edo progresiboago bat defendatzen dutenena, eta talde horren barruak sartu ditzazkegu agian Euskal alderdiak eta baita ere Espainiako ezkerran edo zentro ezkerrean kokatu ditzazkegun alderdiak eta gobernuaren parte diren PSOE eta Unidas Podemos, eta bestalde inpostuen gutxipen hori defendatzen duen taldearen barne sartu ditzazkegu eskuinaren inguruan mugitzen diren talde politikoak, ez? Baina ondo esaten zenuen bezala eta barkatu, Erresuma Batuan ikusi dugu, ez? Nola ateratzen ari den eztabaida hori, ez? Hor baita ere eskubiko alderdiek apostu garbi bat izan dute inpostuen beherakadaren alde, hain zuzen ere PPk Espainian edo estatu mailan proposatzen dituen neurri berberak, eta azkenean Liz Truss lehenengo ministroak atzera buelta bat egin behar izan du, ze merkatuek ez dute bere inpostuen beherakadaren diskurtso edo estrategia hori guztiz babestu ez. Duda barik esaten zenuen bezala zergen afera honek luzerako irango du, ikusiko dugu zenolako norabidea hartzen duen. Inigo Aduriz, Diario.eseko kazetaria eta orain ere politika alorreko burua, eskerrik asko, gaurkoan gako guzti hauek emategatik. Eskerrik asko Leire zuei.
Eta aipatu dugu, langile publikoentzat Madrid proposatutako soldata egoera onartu dute UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek, baina CESIFek, administrazio publikoko sindikatu nagusiltako batek, gobernuak aho batez akordioa lortzea eragutzi du, eskaintza erabat arbuiatzen duelako. 9,9% igoera du Madrilek proposatutakoa, Euskadin 152.000 funtzionario baino gehiago barnebilduko dituena, eta Eusko Jaurlaritzak dagoeneko adierazi du Madrilen adostutako igoera hori aplikatuko duela. Estatuko aurrekontu orokorretan sartzean oinarrizko araudia delakoela, eta lab sindikatuek dena den bat etorri dira igoera nahikoa ez dela esaterakoan, eta erosahalmena bermatzeko negoziazio markoa Euskal Autonomia Erkidegoan bertan egon dadila eskatu diote Eusko Jaurlaritzari. He decidido aceptar la oferta que nos ha hecho el Gobierno en la mesa de diálogo social. Hemen badago auzi bat, behar den borroka bat, eta guk esaten dugu hemen EH Bilduk eta PNVek planteatu behar dute Madrilen hurrengo aurrekontuekin lotuta zer gertatzen den Espainiatik jarri zaigun muga honekin, ez? Eta gero bestalde, esaten diguna Eusko Jaurlaritzari hemen, nahiz eta muga bat egon, badira ere aukerak, eta badira gauzak egiteko egun egiten ez direna, ez? Eta hori da funtsian planteatzen duguna, baina jakina badagoela bide bat, eta esploratu behar den bide bada hori. Berez hor, hasi zen, gora berri hau hasi zen azkeneko krisialdian, lehen bai sinatu altzirela igoerak, baina bai, nire ustez dela eskuzantzua juren partetik azkenean hor gertatzen dena da, ez dagoela bere aldetik nahia hori negoziatzeko. Eta amiantoaren biktimentzako funtsa eratzea onartuko da gaur ere, behin betiko funtsako 25 milioi euroko hasierako esleipena izango du aurtengo aurrekontu orokorretan, eta pertsona orok bere lan, etxe edo ingurumen eremuan, baita ingurukoek ere amiantoarekiko esposizioaren ondorioz osasunaren gainean jasandako kalteak eta galerak konpontzeko funtsa izango da. Gizarte Segurantzako Institutu Nazionalak kudeatuko du funts hori, eta behin buletin ofizialean argitaratuta testuak gehienez 3 hilabeteko epea ematen du, funtsaren jarduerak abian jarri eta hasteko beharrezkoa den erreglamendua garatzea. Eta Euskal Autonomia Erkidegoan irailean erregistratutako langabeziak beherantza egin du, eta Nafarroan aldiz koska bat igo da. Azken hilabetean 2000 langabe inguru gutxiago egon dira Euskal Autonomia Erkidegoan, eta Nafarroan berriz 227 pertsona daude lana bilatzen. Kontratazioari dagokionez, azken hilabetetako joerari eutsi zaio Euskadin, eta kontratazio mugagabean nabarmendu da. Guztikoaren 31% aldekoa izan delako. Eta Globoko langileen lan baldintzen erregularizazioa lortzeko asmoz, beste urrats baten berri eman zuen atzo lab sindikatuak. Gatazka kolektibo bat planteatuko du Globoko langileei ostalaritzako hitzarmen kolektiboa aplikatzea eskatzeko. Garbin Aranburu, koordinatzaile nagusiak adierazi du Globoren moduko enpresetako langileak gainerako langileekin parekatu behar direla eskubideetan. Langile hauentzako negoziazio kolektiborako duten eskubidea aitortzea eta lan baldintzak arautzeko marko arautu bat ezartzeko borroka edo apustua, ez? Kontratazioan ematen ari den iruzur hori onartzea eta beraiek duten lan harreman eredu hori besteren konturako langileak direla aitortzea. Eta horretarako gizarte segurantzan beste langileen eskubideekin parekatuz lan egiteko duten eskubide hori aitortzea.
Eta Europar Batasunak erabaki du USB-C motako kargagailu unibertsal bat ezartzea 2024ko udazkenetik aurrera gure bizitzako aro digitalean erabiltzen ditugun gailu guztientzat. Arau berri honekin urtean 1000 tona hondakin elektronikoa aurreztea aurreikusten da. Udan Arbeo. Kargagailu bat mugikorrerako, beste bat tabletarako, 3. bat kamera digitalerako, bideokontsolarako, entzungailuetarako eta Europak aski dela dio. Europar Batasunak erabaki du USB-C modako kargagailu unibertsal bat ezartzea gure bizitzan aro digitalean 2024ko udazkenetik aurrera lagun ditugun gailu guztientzat. Baina gailu elektroniko guztietarako kargagailu bakarra izatea ez da abantaila bakarra. Thierry Breton Europar Batasuneko barne merkatuko komisarioak azaldu duenez, arau berri honek 1000 tona hondakin elektroniko aurreztuko ditu urtean. Eta hori arau bakar baten bidez. Gainera urtean ia 200 kilo CO2 murriztuko lirateke. Alegia 10 milioi smartphone eta 2600 tona lehengai. 2,600 tons. Eta badakigu gaur egun lehengaien egoera inoiz baino kritikoagoa dela. Raw materials more than ever. Araudiak alferrikako erosketak eta materialak alferri galtza saiestuko du. Estandarizazio horretatik libratzen dira ordenagailu eramangarriak, errele adimendunak eta USB-C bere tamainagatik jasaten ez duten gailu txikiak. Europako Parlamentuak astearte honetan emango dio argi berdea mugikorrak eta bestelako gailu elektronikoek kargagailu mota bera erabili beharko dutela dioen lege berriari. Legea onartzeko oraindik USB-C erabiltzen ez duten Apple bezalako enpresa boteretsuen erresistentzia gainditu behar izan da. Baina zenbait filtrazioen arabera, Apple ere 2023ko irailean hasiko da USB-C sarrera bere mugikorretan jartzen. Argi dago arau aldaketa horrekin, Applek bere produktuak Europar Batasunen saltzen jarraitu nahi badu, arau berria indarren jartzen denerako egokitu egin beharko dela. Nafarroan Los Arcos zirkuitoa eraikitzea, ustiatzea eta zorrak pagatzea 72 milioi inguru kostatu da, eta azkenean 7 milioi euroren truko saldu du Nafarroako gobernuak. Sandra Urra lankideak emango dizkigu xehetazunak. UPN-ren agintaldiko erentzia dugu aipagai izan ere Los Arcoseko zirkuitoaren salmentarekin amaitu da porrot historiko baten historioa. Kostatu zenaren 10%ean saldu du Nafarroako gobernuak erresuma bateko enpresa bati zirkuitoa. Izan ere adierazi dutenez oso pozik agertu dira salmenta honekin urtero 4 milioi euroko gastua zuelako zirkuito honek. Nafarroako gobernuak Los Arcoseko zirkuitua saldu du erresuma batuko enpresa bati 7 milioi euroren truke. Auto eta motorren lasterketak ospatzeko sortu zen Los Arcoseko azpiegitura 2010 urtean. Zirkuitoa eraikitzea, ustiatzea eta zorrak pagatzea 72 milioi inguruko gastua izan du Nafarroako gobernuarentzat. Eta kostatu zenaren 10%gatik saldu berri du gobernuak. Hala azaldu du Rebeka Esnaola kultura kontseilariak, nik do Nafarroako kultura kirol eta aisialdi azpiegituraren sozietate publikoaren zuzendariarekin batera. Las pérdidas recurrentes en los 12 años de funcionamiento de esta instalación y la recomendación de la Cámara de Comptos, que sugería que se analizara la alternativa de gestión más económica y más eficaz, nos animó a la puesta en marcha de este procedimiento. Urtean 4 milioi euroko kostua zuen zirkuitoak, maileguak, mantentzelanak, inbertsioak eta ekitaldi berezien antolakuntza aintzat hartuta. Eroslea erresuma batuko MSV Group taldea da, dagoeneko bere herrialdean 6 zirkuitoren jabe dena eta urtean 60 milioi euro fakturatzen dituena. Maiatzean salmenta prozesuari ekin ziotenean, nik do 15 milioi euroren truke saltzea jarri zuen helburu gisa, baino azkenean 7 truke saldu dute. Yo creo que lo que nos toca a nosotros ahora era intentar poner solución a un problema que, como digo, generaba un esfuerzo importante a las arcas forales. Si me permite la expresión tan coloquial, dejamos de perder dinero cada año en el mantenimiento de esa instalación. Modu honetan, Nafarroako gobernuak ordaintzeke zituen 5 milioi euroko zorrak kendu du gainetik. Hori bai azpiegitura kostatu duen prezioaren 10%aren truke.
Eta Aita Mari erreskate ontzia Mediterraneoko uretara itzultzeko prestaketan murgilduta dago, migratzaileek itsasoan bizia galdez dezaten lanean jarraitzeko asmotan. Baina Giorgia Meloniren garaipenak Italian kezka piztu du. Izaskun Arriaran, itsasalbamendu humanitarioko gobernuzkanpoko erakundearen kidea da, erizaina eta Aita Mari ontziaren voluntarioa ere. Eguerdion? Gaixo, eguerdion. Beno, erreskate ontziaren lana zenbaterainokoa dago arriskuan Meloniren gailentze honekin? Bueno, a principios ikusteko dau, ez? Zela joan aurrera misioa. Badakigunez aurrez misioa egindako zigua txikitu. Momentu honetan Italia detendituta dago. Beraiek izpezita ikustetan, duten aitzakiekin. Beraz da, pixkate joan, erreskate egin, eta portua eskatu aldu arte, bazto jakinko zehazki nola jokatuko duen Italiako gobernu berriak. Eta zer nolako erabakiak uste duzu har dezakela Meloniren gobernu berriak zuen lanarekin lotuta? Bueno, a principios komentatu da portuan zarrera debekatuko dituzela, eta, pixkat hori da gure lana kriminalizatzea, ez? Eta, pixkat ilegala edo pertsonen trafikoa egiteaz, mehatxatzen gaituzte, esplatuko gaituztela, ez? Eta badugu itxasontzi bat, benta, beraietako lau eskirraiko kide, epaituak izatea, zerratzelakin, ez? Orduan, egoera ez da ikusteko oso erreza esango aldeik, eta gero badakizue, horreko bezala, portu seguru bat ematean hori egun horiek, lusatzen zaiatzen dira ginen, geure lana eta egoera limite batera. Aipatu duzu, orain arte ere zailtasunak izan dituzuela lehorreratzeko, baina oraingoan beste koska bat goraka egin duela kezkak, aipatu duzulako legezkanpokotzat edo giza trafikoarekin lotzeko nahiak ere egon badirelako, eta tentzioa areagotzen duten momentuak ere bizi izan dituzuelako duela gutxi ere, ezta? Zailtasunak izan dituzuelako lehorreratzeko, beraz kezkak ere badu zergatik bat. Bai, hori da, ez? Nuten azkenengo misioan, 8. misionetan lau reskate egin dituen, lauak izan zirkate lau egun jarraietan, eta beratzi egun dituztean, eta hori egoera zaiera heldu ginen, zetentzio beratzi egun elakazizki baten aurrak dute, eta azkenin hori modu bada izugarrizko tentzioa zentzeko itxasontzian, eta geure lana ere egiteko, ez? Orden, hori ja izaleke jokaera bat, atxua dela, portuan zartzen ez gaita ustiko, ez? Legedi internazionalak dioenean, beharrezkoa dela, portu seguru eta gertuenetariko bat, ez? Ordan ikusi behar pixkan egin ezbera. Dena den eta egoera honen aurrean ere Aita Mari erreskate ontzia lasteraterako da berriro Mediterraneora. Gerta daitekenaren aurrean, ze motatako babesa izan dezakezue beste gobernu batzun aldetik? Hori ikusteko daue bai, ez? Azkenean zerako algauen dana da, Europako gobernu guztiak elkartzea eta geure babesa eta babesa eskatu beharko bandera dan Espainia eta Euskal Herria. Eta ez daukau beste, esperantza horrekin jakarko garen. Badi, jarraituko zaituztegu, gertutik jarraituko zaituztegu eta egongo gara zuen berriei Izaskun Arriaran eskerrik asko gaurkoan gurean izateagatik. Zeuei eskerrik asko. Eta kultura alorrean, zinemaren jaia abian da, ostiralera arte, hegoaldeko zinema aretoetan, pandemiaren aurreko datuekin alderatuta, ehuneko 37ko jaitziera izan duen sektorea berrabiarazteko helburarekin. 3 euro terditan eskuratu daitezke sarrerak, eta zinema aretoetan ikusgai daude besteak beste, La consagración de la primavera, Black Beltza bi Ainhoa, 918 gau, La vida padre edo Taizurde mutikoa. Sarri, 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 pizkatu. Caño, acaricia tu espalda. Contra la pared. Yo no he hecho nada. Temor se apodera de ti. Me descubrió cosas.
Adiskidetasunari eta ausardiari buruzko istorio eder bat. Izurdeek erreskatatutako mutiko bat, etxera itzuliko da bere amaren bila. Ba, hemen duzu, giza anfibio bat aurkitu du. Eta Euskal Herriko herrialde Katalanetako, Galiziako edota Espainiako irrati libre askok legezko frekuentziak lortzeko aukera izan dezakete datozen hilabeteetan. Espainiako ikusentzunezko lege orokor berriak jasotzen duenez, irrati eta telebista zerbitzu komunitarioek eta librerek frekuentzia bat lortu ahalko dute. Horretarako, eskatzaiek egiaztatu beharko dute azkeneko 5 urteetan etenik gabe emititu dutela, eta ez dutela interferentzia arazorik sortu, eta haien aktibitatearekin jarraitu nahi dutela ere berretzi beharko dute. Informazio horrekin utziko zaituztegu, eta segituan gara bueltan eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan gurean izango dugu Peio Jorajuria, Zehaskako lehendakaria. Orain arte. Arratsaldeon guztioi, Antzeta eta Alabedi irratiko lagunekin ibilbide hau aurreko 2 orduetan ibilbidea egin ostean, orain Kastaz irratiko guinetan bentania hau zabaltzen dugu, espero dugu pinguinak ez garela bilakatuko. Hurrengo hilabetean egingo dugu saio berezi bat, pixkat ibilbide osoa birpasatzeko eta saiatuko gara bere garaian izandako beste irratsaioak. Handiei, txikiei, zarrei, gaztei, 38 taila atzean utzi duzuen hoi, 38 taila boikoteatzen duzuen hoi, kalean zaudeten hoi, kalean ez zaudeten hoi, bienarioi, bitarrei, bietan jarrairi. Baina zertaz ari zera? Zertaz hitz egingo ote dizuegu gaur ez dago erraza, Zerbait kontatuko dizuegu. Sexua hitz egin behar dugu. Bueno, bale? Kenean hainbeste espero genuen gertakaria. Eta zein da? Priori, zein da? Zetzeatek gogoratzen? Gaur segunda. Asteazkena. Eta asteazkenetan? Kolpez kolpe, bueltan da! Segi bidean, izan nahi du azke, eutxi borrokan, etxera itzuli arte. Segi bidean, izan nahi du azke, eutxi borrokan, etxera itzuli arte. Segi bidea ez da amaitu, izan nahi dugu azke, eutxi borrokan gaur ez daudenak. Etxera itzuli arte, segi bidea ez da amaitu, izan nahi dugu azke, eutxi borrokan gaur ez daudenak, etxera itzuli arte. Dena lazai dagoela saltzen digute, ta hori hoiek bakarrik sinisten dute, aldatu bat ere goera, ta ondo aprobetxatu egin dute aukera diotenez, urrats bat egin da bakera, jakin nahi dut, hori noren arabera argi dago, baina ez noa erantzutera, herri askea algara horixe da kaldera. Segi bidea ez da amaitu, izan nahi dugu azke, eutxi borrokan gaur ez daudenak, etxera itzuli arte. Segi bidea ez da amaitu, izan nahi dugu azke, eutxi borrokan gaur ez daudenak, etxera itzuli arte. Dena lazai dagoela saltzen digute, ta hori hoiek bakarrik sinisten dute, aldatu bat ere goera, ta ondo aprobetxatu egin dute aukera diotenez, urrats bat egin da bakera, jakin nahi dut, hori noren arabera argi dago, baina ez noa erantzutera, herri askea algara horixe da kaldera. Bidea ez da amaitu, izan nahi dugu azke, eutxi borrokan gaur ez daudenak, etxera itzuli arte. Segi bidea ez da amaitu, izan nahi dugu azke, eutxi borrokan gaur ez daudenak, etxera itzuli arte. Segi bidea.
Eta gunero legez eguneko elkarrizketaria eta irekitzeko ordua heldu da, horretarako gaurkoan gurekin daukagu Peio Jorajuria, Zeharkako lehendakaria, eguerdion, ongi etorri Hamaika Telebistara. Eguerdion. Frantzeko Hezkuntza Ministerioaren aldetik murgiltzearen inguruko jarrera aldaketa somatu zuen Euskararen erakunde publikoak eta baita ere hautetsiek egindako azken bilera horretan duela hilabete bat. Baikor izateko arrazoi horiek konpartitzen dituzue zuek ere? Gu beti baikor gira. Serskan ez bagina baikorra ditugun oztopoekin ez ginen aintzinatuko. Bai, irailaren 14an izan den bilkura horrek aldaketa bat ekarri du eta baikortasun bat ekartzen digu. Hautetsiek lortu dute estatuaren engaiamendua, murgiltze eredua eta Euskararen erakaskuntza ez gehiago unkitzea, ez gehiago erasotzea. Hor, alde hortaik biziki baikor. Baina badakigu, ez dute frenteki erasotzen murgiltzea, bazterretako gai guzietan baitugu oztopoak. Hori gauzatzeko, plantan ezartzeko zailtasunak baditugu eta administrazioak ditu oztopoak ezartzen, izan adin azterketetan, irakasleen formakuntzetan, egoitza publikoen finantzaketetan, beraz alde hortaik lana badugu oraindik. Eta zen motatako estrategiak bideratuko dituzen mendik aurrera edo ez dakite beste bileraren bat dagoeneko jarrita? Momentuko erantzun baten behar gira. Hautetxien parean ministeritzaan gaitu zen erantzun bat ematea epe laburrean bereziki brebetaren gaiari buruz, azterketen gaiari buruz, eta ez dugu oraindik erantzun hori. Horren behagoki gira, baina badakigu, ez bali bada epe biziki labur batean heldu, jadanik 15 egun pasa dira eta ez dugu berririk, ez bali bada ondoko asteetan berririk, berriro ere mobilizazio fase batetarat abiatuko gira. Elgarrizketa esparruak ez ditugu etxinai, eta beti idekiak gira elgarrizketetarako, baina gaiak main gainan atxiki behar ditugu eta badakigu mobilizazioak dutela behartzen al ministeritza gai horita zaritzea. Hain zuzen ere urte honetan ere ikusi dugu zen nolako indarra izan duen azterketak euskaraz egiteko aldarrikapenak. Azken urte hau desberdinetik zerbait izan aldu? Honek? Agian aldatuko da. Agian mezua entzuna dute. Hori errandute ere, Parisetik hautetsiai, mezua entzuna dute, gure aldarrikapena ulertua dute, gibelapenak izan direla azken urteetan gai hori buruz onartzen dute, eta beharrezkoa dela ere onartzen dute. Hartuko ote duten engaiamendua hori zuzentzea, hori ez dakigu. Erantzuna baikorra bali badugu Parisetik brebetari buruz, borrokatuko gira basoari buruz, eta baitugu bi azterketa eta bietan berritugu entzinamenduak. Ezezkoa balitz bi gaietan, iaz bezala berriro kalerati hautsiko gira, okupazioak, aldarrikapenak, desobedientzia, bide hori hartu dugu iaz borroka hori irabazi arte, konpromesu hori hartu dugu ikasleen parean, borroka hori irabaziko dugu, eta ez baina dugu orai lortzen, bihar lortuko dugu. Ikasleak izan dira hain zuzen ere, hainbat mobilizazioen protagonista, zer diote gazte belaunaldiek? Bai, azpimarratzeko da, iaz brebetaren azterketan, beraz 14 urtetan gehitzen den azterketa hortan, gure ikaslean eguneko 95% desobedientzian txartu da. Eta euskaraz egin du zientzietako froga hori, jakinez ez zela zuzendua izanen eta beren nota biziki txarraukanen zutela. 14 urtetan, hortan dira, desobedientziaren bidea hartzen. Hori ez da gure helburua adin hortan auto horiek egitea, guretako helburua da bidea errexaukan dezaten adin hortan eta erabeki horiek berantago ditzaten. Baina bai, haiendako ari gira, eiek ditugu lehen lehoan, bai ikasleak, bai gurasoak, bai irakasleak, denak lotu hori gira eta hori zor diegu gure aurrai. Euskaraz ikasteko zailtasunen adibide bat besterik ez da, basoarena edo brebetarena. Zeharkako ikasleek euskaraz ikasten jarraitzeko asmotan, zenbatek hautatzen du Euskal Autonomia Erkidegoan jarraitzea ikasten? Azken urteetan, hain izan dugu gai hori eta aintzinamenduak izan dira. Iazko ikasturtean, ikasleen eren batek hautatu du euskaraz segitzea basoaren ondotik ikasketak, eta hori borroka luze baten ondori bada. Ikasleak prest hortarako, eta gero eta gehiagok nahi dute euskaraz segitu, baina oztopoak milaka badia. Badakigu, basoaren ondotik ikasketak egiteko, badira hainbat eskola desberdin, unibertsitate desberdin, eredu desberdinekin nahi dienak, eta badugu muga bat. Muga hori gainditzeko, behar ditugu errestasun administratiboak, behar dugu nahi keriona unibertsitate eta eskolen gandik, lortzen ditugu solaskideak, eta solaskideak baditugu laik, zubiak eraikitzen lortzen dugu. Baina urtero aldatzen dira arauak, eta urtero berriz eraiki behar ditugu zubi horiek.
Izan ere, aipatzen duzunaren hildotik, zelakoa da Ipar Euskal Herrian euskaraz ikasteko argazkia? Lehen mailetan, klase tipietan, 10 eskolan, aurren ehuneko 40 iparralde osoan euskaraz ikasten du. Edo murgiltze ereduan, edo elebiduntasunean, klasen erdia euskaraz, klasen erdia frantsesez. Gero ondotik, ahultzen da. Bai, 6-7 urtetik goiti, hor murgiltzerik ez dago publikoan, irisarriko eskola aparte, murgiltzea sehaskan makrik egiten da, eta bigarren mailan ere kopuruak ahultzen segitzen dute. Arazo handi bat dugu gaur egun liseoan euskaraz egiteko liseo bakarra Ipar Euskal Herrian, sehaskaren etxepare liseoa da, ikastetxe publikoetan euskara desagertzen ari da, sail elebidunetan ere, eta badakigu, haintzak euskara ikasten dute, baina iztun birakarazteko prozesu hori maiz oztopatua da. Eta hortan badugu lan bat, kolektiboki denek eramateko, euskaraz ikasten abiatzen den ikasle bat, eskolatik iztun oso atera behar baitu. Horrekin lotuta, sehaskako ikastetxetan ikasten duen kopuruari begira, zein da balantzea azken urteetan? Kopuru biziki honak. Guan atxiki behar da, ala ere, hainbat eraso ditugula, dola guti antikonstituzionala ginen, baitugu administrazioaren opozizioak, baina ala ere kopuruak igo egiten dute. Sehaskak 4.000 eta 100 marra pasadu sartzen dutan, nahi du iaz baino 100 ikasle gehiago, eta hori ez da guti, eta maila guzitan, baitipienetan, baita ere liseoan aurten 450 ikasle ditugu, lehen aldikotz, eta hortaz biziki erro gira. 450 ikasle horiek liseoan dienak, izanen baitira, bihar euskara bizia hasiko dutenak edo zoin arlo profesionaletan. Eta ikasleen gorakada horrekin batera, zenolako erronkak planteatzen dira? Aberatzen arazoak dira horiek, ikasle gehiagi. Ikasle gehiagi baitugu, ikasle gehiago baditugu, inoiz ez gehiagi egan, baina horrek egan nahi du garapen fase hori kudatu behar dugula. Bai lehen mailetan, azken urteetan ideki ditugun ikastola tipiak handitzen ari dira, eta baitugu hainbat oztopo, adibidez Beskoizen, badugu gaur egun udaletxe bat eta hausapez bat, ikastolaren garapenaren kontra ari dena, eta ez duna utzi nahi ikastola hori garatzen, eta hor badugu borroka bat, Beskoizeko herri hortan, badugu ere bigarren mailetan. Azken urteetan lehen mailetan izan ditugu gorakada handiak, eta horiek handitu dira, eta orai bigarren mailetan dira, kolegio eta liseoan, eta kolegioetan ez dugu aski tokirik denendako, eta badugu desafio handi bat, da helduden sartzerako, helduden irailean lehenako kolegio berri bat eraiki behar dugu. Obrak ez ditugu abiatuak, laster abiatuko ditugu, baina behar dugu 10 hilabetez lortu eraikitzen kolegio berri bat Senpereko eskualdean. Kurtso honen hasiera nolakoa izan da, aurreko urteko ziurgabetasun sentsazio berberarekin, ala nola baita paldu da hori ere? Ez, horai badakigu unkizinak girela alde hortaik. Sehaskaren eredua onartua da, Pariseraino onartua da gure eredua, eta hautetxeak lortu duten gehimendua ez dela erasotua izanen. Horrek lasaitasuna ekartzen digu. Baina gero eredua ez da gauza bakarra. Berritugu baliabideak, berritugu baimenak, berritugu signale azkarrak, berritugu azterketak. Badakigu opozizioa oraindik azkarra dugula eta borrokari lotu beharko girela gainditzeko oztopo guzi horiek. Pandemiaren osteko nolabait esateko lehen kurtsoa izan da, behintzat neurri murriztailerik gabekoa, baina virusak oraindik ere gure artean bizirik dira, gripea bezalaxe ez, beraz kontu zibiltzeko modukoak ere izango litzateke ez? Bai, biztanena, zaintzen dugu horbiletik, badakigu, baditugu oraindik kutsatuak direnak. Ez dira garai batean bezain landierosak, badakigu kutsatuak direlarik aur batzu hori menperatzen eta ez sobera zabaltzen. Baitugu neurri berriak, sartu direnak pandemiaren garai hortan, eta atxiki ditugunak eta atxikiko ditugunak. Eskua garbitzea sistematikoki, maskara baliatzea erigilerarik, izan dadin birusa hori edo beste bat. Horiek ere praktika honak dira eta atxiki behar ditugunak, zaintzeko gure burua, zaintzeko besten burua. Baina berri hona dugu harreman sozialari buruz genituen oztopoak, pandemik garaian horiek genituak direla. Eta orai hurbileko harreman hori berreskuratu dugula eta hori beharrezkoa ginen gure eskoletan.
Aurtengo ikasturtea ere baldintzatuta etorri da presioen gorakadarekin batera, ez dakit Ipar Euskal Herrian ere gorakada horrek arazoak sortu dituen eskoletan eta ikasle edo irakasleengan. Hasten gira senitzen. Familien gandik momentuko ez dugu jartzun gehiagorik, egia erran gure kotak askiapalak dira eta ez da presio arazorik alde hortaik. Langileen partetik senitzen dugu bai. Baitugu langile batzu, postu prekarioetan direnak, izan adin irakasle hasi berriak edo aurrel barrituen laguntzaile diren postu horietan, hor soldatak bizikitipiak dira. Maiz denbora parzialak dira, eta batzuek ere badute distantzia handia egiteko lanera joateko. Eta metatzen delarik lan denborari parziala eta distantzia hor arazoak baritugu. Saiatzen gira hori konpontzen, elkartasunaren bidez, moldatzen postu horiek eta baina ez da dena gure esku eta barakigu presio horiekin batzuek sufrituko dutela hortan. Euskal Autonomia Erkidegoan hezkuntza lege berria eztabaidatzen ari den aldi berean, etorkizuneko euskal hezkuntza hitz egiteko foroa antolatu du, Eusko Ikaskuntzak, hilabete honetan bertan. Nondik dator horren beharra? Partez, lege horren eztabaidatik, hori baino sakonago da ere. Eusko Ikaskuntzak 2021 abiatu zen gogoeta hori, konturatuz bakotsa bere aldetik ari zera. Hezkuntzaren gaia, denak ari gira hezkuntzaz, denak ari gira euskarazko hezkuntzaz, baina bakotsa bere aldetik, lurralde desberdinetan gira, errealitate desberdinetan gira, eta abiatu zuen Eusko Ikaskuntzak gogoeta hori, ikusteko, zek batzen gaituen, eta nola atatzanko genuken eredu amant komun bat denendako honi litekena. Beraz, 2021 abiatu zuten gogoeta, momentu horretan antoatzen dituzte foroak eskualdeka, eta izan da batean, izanen da laster bat Nafarroan, eta Ipar Euskal Herriko foroaren dako, Euskal Konfederazioarekin batera antolatzen dute itzordu hori, eta gu Euskal Konfederazioko kide girenez, guk dugu aterbetuko, gure egoitzan eginen da hori, eta biztan dena gu eta Saskako komunitate guztiak parte hartuko du gogo eta hortan etorkizuna diseinatzen txatuko baikira. Epatu duzunez, izan ere EAN Nafarroan edota Ipar Euskal Herrian hezkuntza sistema desberdinak dira, eta lurraldetasuna jarriko duzue hausnarketaren erdian behintzat. Batzen gaituena, landu behar dugu lehentasunez. Bai, lurralde desberdinak dira, eta ipatu duzun lege hori, doak jokion bezala, EAeko eragileak dute pentsatua, EAeko eragileak dute bozkatuko, EAeko beharrei irantzuteko. Baina, konektatu gira. Badakigu ondorioak ukanen dituela beste lurraldetan ere. Hiperzentrismo pixka bat egiten bali badugu, guk Ipar Euskal Herrian dugun indar handinetarik bat, da Euskal Herri osoko ikastolen elkartasuna. Gu hortaz elikatzen gira eta horrek gaitu besten frantses administrazioaren kontra. Beraz, lege horrek azkartzen bali baditu EAeko ikastolak, azkartuko gaitu ere, ahultzen bali baditu, ahulduko gaitu ere. EAN eginen da, lege hori, baina ondorioak ere guk ere pairatuko ditugu. Eta horregatik, horbildik segituko dugu afera hori. Hausnarketa prozesu horren ardatzak zeintzuk izango dira? Lehenik batzen gaituena. Zer da, zer izan berriteke Euskal hezkuntza sistema bat, zertan oinarritua, zer da aman komundan duguna, zer dira transmititu nahi duen balore horiek, zeleku egin Euskarari, nola egin hizkuntz gutitu batean aritzeko eta zabaltzeko hori kasik mundu osoaren aurkari gerarik, nola egin errealitate administratibo guzi horien gainetik, ez ditugu programa berdinak, ez ditugu agindu berdinak, baina bada esparru bat eta hori sekatzen dugu, zein da esparrua aman komuna elgarrekin eraikitzeko, eta hortan oinarrituz nola eragitelko genuke bakotsak gure esolaskiren parean bateratzeko horiek eta zentzu bakar batean aitzinatzeko. Hildo horretatik ere eta globalizazioaren aurrean, mundu globalizatu honen aurrean, euskal kurrikulum bateratu bat ezartza izan daiteke epeluzerako erroketako bat, ez? Adola markadak ari gira hori lantzen eta pixkanaka iraikitzen. Erregularki berriz galdezkatu behar da sistema hori. Gure ikasleek mundua ikasi behar dute. Baina ikasi behar dute ere mundua hemendik ikusten.
Ameriketatik duten ikuspundua Netflixen ikasiko dute arazorik gabe. Madridetik duten munduaren ikuspen hori Espainiol telebistatik ikasiko dute ere, edo dituzten pantaila guzietatik. Euskal hezkuntzak berdi erakatsi hemendik begiratzen mundu hori. Beraz ez da zerrakura bat, idekidura bat da ere, baina oinarritua gure historioan, gure geografian, gure realitatean, gure hizkuntzan, horiek guziak txertatu behar ditugu, eta arazoa da ez ditugula beti guk eraikitzen programak. Eta hezkuntza alorrak duen beste erronketako bat izango litzateke ez, inklusioari nola bide eman, edo beste era batera zen da, segregazioaren aurrean nola jokatu, ez? Ipar Euskal Herrian nola lantzen ari zarete hori? Hori ez dugu ean bezalako arazo bera bat ere alde hortaik. Etorkin hainitz pasatzen da, Ipar Euskal Herritik, minan egia erran bidasoa zerkatzen duten etorkin horiek Pariseko bide hartzen dute biziki fite, eta helburu bakarra Parise dute, hori ikusten dugu, guti gelitzen da Ipar Euskal Herrian, beraz ez dugu masa berdina eta gero ez dugu bat ere sistema berdina. Eskolaren autua Frantzian biziki libre da, ezin da inposatu, guk ikastoretan denak onartzen ditugu. Alguziak egiten ditugu presioa ez dadin izan muga bat, edo zoinentzat, horregatik eta askia palak ditugu eta baditugu gria desberdinak diru iturri gutien dituztenak aukera ukan dezaten ikastola hautatzeko, baina hori Ipar Euskal Herrian beti burasoan autua gelitzen da eta hortan gelitzen da bakarrik. Eta beste erronketako batez, nola landu hezkuntza komunitatearen eta herri komunitatearen arteko harremana, ez? Zinpunturainoko lotura izan beharko luke elkarlan horrek, nola sustatu hori, ez? Bai, hori beharrezko da. Hori saskaren oinarri bat da, eta ikastolan oinarri bat da. Ikastola batean, edo zen izan ikastola, burasoak partaide dira. Horrek desberdintasun handiak hartzen du, burasoak zentroan dira, burasoak erabakitzaile dira, eta diren hezkuntza kezka guziak burasoak berrituzte trinkatu behar. Irakasleen laguntzarekin eta irakasleen parte hartzailearekin, ikasleen parte hartzearekin ere, baina gure ereduan burasoa zentroan da. Eta ardura hori bere gain da. Beraz, guk aski naturalki egiten dugu, baina gero behar da ere hori gizarteratu. Barakigu, burasoa iniz ikusten ditugu, sartzen dienak sehaskan, eta deskubreitzen dituztenak ezka guzi horiek, kanpoko munduak ez baititu prestatzen, bortxaz, hezkuntza gai horien garantzitsuaz jabetzen. Euskal Hezkuntza Foruaz hitz egiten ari garela, nola egin daiteke bertan parte hartzeko? Zer nolako aukerak daude horretarako? Hori biziki sinpleki interneten Eusko Ikaskuntzaren atarian badago imprimaki bat, izena emateko aukera eskaintzen duena, eta hitzordu guziak zehaztuak dira, eta deneri idekia da. Denek badugu zer egan hezkuntzari buruz, eta behar dugu absolutuki denen iritzia. Gai hori ez da egon behar pedagogoen arteko eztabaida bat, zinez gizarteratzeko nahia da, eta beraz bakotsak bere arlotik, bakotsak bere ikuspundutik badu ekarpena egiteko. Eta foro honen ostean aurreikusten da jarraipenik izatea? Bai, izanen da. Lehenik bateratu ideia guziak, izan da, iaz abiatu da gogoeta, bai hainbat oinarri, hor sakonduko da, begiratuko da ere lurraldeka ikuspundu berak ditugun edo ez, eta gero hori Eusko Ikaskuntzak ukanen du lan potoloa hori bateratzeko, eta hortik proposamenak atatzeko agian. Peio Jora Juria, Saskako lehendakaria, eskerrik asko beste hemen Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Mil esker zuei. Eta tarte baten ostean itzuliko gara, eguneko solasaldiari ekiteko. Gaurkoan gurekin izango ditugu Maialen Ferreira eta Carmelo Landa. Orain arte. Berandu goaz egiteko soa, ordua taz daude guztiak.
legez, solazaldiari ekingo diogu horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Eta Carmelo Landa gurekin ere, kaixo? Kaixo. Beno, badakizue gaurkoan Madrilera begira, ez? Aurrekontuak adostu dituztelako, akordia egon delako, eta gaurkoan, gaur goizean horiek onartuko direlako, eta zergen igoerak edo zergen gaiak baldintzatuta etorri dira aurrekontu horiek azken egunotako eztabaida politikoan hartu dutelako nolabaiteko protagonismoa, ez? Fiskalitate justua ere kontzeptua gailendu da, zuentzat zer izango izateke fiskalitate justu bat? Begira, fiskalitate justua nonbait esartzen bada, izan behar da progresiboa. Da izan behar da batez ere tresna bat errentak berdintzeko, edo joera horretan doan, ez da? Nik uste dut sistema honen barruan justizia nekez lor daitekela, baina bai lor daiteke, esan edo kapitalismo estremo honen menpe bizi gara, eta bere zentzu globalean gainera oso zaila egiten du inguru konkretu batean neurri progresiboa gartzea, baina transizio bat, transizio bezala konzera daiteke neurri batzuk errentak hain desberdinak gero eta desberdinagoa diren errenta hori berdintzera jotzen duen fiskalidadea izan beharko litzake. Baina, klaro, testuinguru honetan gaur bizi garen gizarte honetan fiskalidade justoa hitz egitea sarkasmoa da, zergatik. Une honetan, batez ere gure inguru honetan, Europar Batasunean esango nuke eta herrialde bestelako korronte badagoelako. Eta baita Britania Handian ere, Brexit bidez atera zen Europar Batasunetik, baina justu Britania Handian gobernu buru aldaketarekin, Liz Truss, lehen ministroak, kanpaina bat hasi du, eta kanpaina izan da oso zaratatsua. Zeren nahi izan du, egun gutxitan, astebetean, Margaret Thatcherren bidea hartu. Eta horretarako aberatzei, eta oso aberatzei, hau da, 170.000 euroko urteko errenta hortik gora jasotzen dutenei, hain zuzen ere zergak geistea proposatu du, gainera porzentai handi batean. Ze gertatu da? Egundoko porrota izan duela. Egun gutxitara, bai gizartea, Britania Handian, bai laboristak, noski, eta bai bere partiduko askok ere, ikusi dute hori debaklera doala zergatik. Herritarren artean egundoko oposizioa eta egundoko mugimendua gertatu direlako begira. Denbora gutxian, konsideratzen da, egin dira inkestak neurtzeko, eta konservadorek 33 puntu galdu dutela laboristekiko. Osea, gaur egun, hauteskundeak egingo balira, laboristek irabaziko lukete nahiko errez. Hori izan da alarma motiboa, ez da? Ez konservadorek ez dutelako nahi aberatzak mesedetzea, ze hori nahi dute. Baina ikusi dute, hori ezin dutela momentu honetan egin. Baina kuriosoa da, ze uin hori edatu da eskuinak eta eskuin muturrak ere, edatu du beste herrialde batzutara. Espainiar estatuan ikusi dugu Madrilen lehenengo, Andaluzian gero, eta gero kuriosoa da, PSOEko Valentziako presidenteak ere, Ximo Puigdemont planteatu du antzeko zerbait. Eta Urkulluk ere deflaktazioa deituaz, planteatzen du zerga jaiste bat, baina era bat progresista ez dena, hau da atzeraka doana, ez da? Zergak, klaro, jaisten badira batetik diru publikorako sarrerak jaisten dira, eta bestetik berdintasune jaisten badira guztiontza, ez da progresiba, regresiboa da. Orduan hori da testuingura gutxi gora bera, eta horren aurrean ikusi beharko genuke nola jokatu, eskerretik eta progresista nola jokatu behar dugun horren aurrean, baina panorama hori da. Baina, bi ikuspegi kontrajarri hauek dira gailendu direnak azken egunotan ez, reforma edo zergen kontuari dagokionez, fiskalitateari dagokionez, zuk nola ikusten duzu gaia, esaterako Madrilek onartu duen ez, aberatzen zerga edo elkartasun zerga ere deitua, izenaz ere hitz egin daitekena ez, begi honez ikusi duzu? Niretzako gutxi da. Elkartasun zerga, ez Espainiako 100%, 100% da zen pertsone aberatsai horrei afektatzen die bakarrik, eta 200.000 eurotik gorako errentei afektatzen die, ez?
Niretzako ikusi beharko litzateke ez, zenbat ordaintzen dan eta zenbat jasotzen dan. Hau da, zenbateko errenta daukozu eta zenbateko zergak ordaintzen dituzun. Ez da berdina niretzat edo gazte batentzat halako zergak ordaintzia eta pertsona beratz batek zerga horiek ordaintzia, ez? Gastu soziala hori finantziatu behar da eta hortarako zerga horiek beharrezkoak dira, ez? Lortzen ari dana, nire ustez da, aberatsak geto bat moduan sartuta da zela, ez? Eta eurak ez dute nahi, zergaik ordaindu, ez dutelako nahi, gauzak publikoak finantziatu, zertarako, ez? Ez dute, ni ez nahi mediku publiko batera, ni ez dut ikasten eskola publiko baten, orduan zegatik finantziatu behar dut. Eta hori niretzako arazoa da, ez? Nik horretzen adibidez, Mexikon egon nintzanean, ez? Zenbat, ez bakarrik aberatsak, baizik eta, errenta normalak zituzen jendeak esaten zutelako, nik ez dut zergaik pagautuko, ez? Nik guretelako, era pribatu batean bizi, ez? Non seguritatea asko handiagoa da, non hezkuntza asko hobeagoa da, eta osasungintza bai. Eta hori da lortzen ari dana. Espainian ez baldin bada bermatzen pertsona horiek euren privilegioak pixka bat banatzia guztion artean. Zergen bilketa horren ondorioz, ez? Zerga bilketa horrek isla zuzena aldu gaur egun zerbitzu publikoetan esaterako uste duzue horrek nola baldintzatuko duela, ez? Jendeak zergak ordaintzeko bidean duen ikuspegia. Dudarik gabe baldintzatuko du eta oso modu larrian begira. Urkullu berak aitortu du, berak deflaktazioa deitzen duen horren bidez, 250 milioi euro galduko direla. Galduko dira, zertarako, hain justu ere, zerbitzu publikoak subentzionatzeko eta laguntzeko, ez da? Orduan, noski, esan edut hor, ekuazio zuzena dago. Zu diru sarrerak murrizten badituzu, gero, gastutarako ez daukazu dirurik, zaizu ailegatzen hori, hola da, ez da? Guztiz erreazionario iruditzen zait zerga sistema hau eskuinak bultzatzen duena, hasi PP-tik eta Tori Britaniarrak edota PNV berak, ez da, Urkulluren bitartez. Nik uste guztiz erreazionario da eta hori frogatuta dago, esan edut, ez dago azterketa empiriko bat egitea besterik. Horren buruzagiak edo kapitainak izan ziren garai batean Margaret Thatcher eta Ronald Reagan, ez da? Egundoko zergai itxiera egin zuten, da, klaro, lortu zuten aberatzak oso pozik egotea eta gainera, inbertitzea eta aberatzako egitea, da orduan, distantzia aberatz eta pobren artean multiplikatu egin zen. Eta oraingo eskuina beti dabil horien nostalgiarekin, ez da? Liz Truss honek, Thatcherren nostalgia dauka, dudarik gabe, eta PP-koe daukate, Ameriketako ultrakonservadoren behar bada Donald Trump eta berriro ikusi nahiko dute hor, hoien nostalgia daukate. Eta nahi dute aberatzagoin. Hori ari da gertatzen. Thatcher eta Reaganen garaietatik ona, mundu mailan globalizazioak ekarri duena da, persona gitxi batzuk porzentualki superaberatzak izatea, eta gero pobrezia edatu da ez bakarrik hirugarren mundua dituen, Ameriketan, Estatu Batuetan bertan, eta Europan ere bai, ez da? Ari da edatzen. Ordan, biztan da, orain plateatzen diren zerga sistema horiek progresista ditzen direnak ere, ez direla progresistak. Atzerakoia direla, bestea beste, neurri askoz sakonagoak aplikatu beharko liratekelako. Ez IRPF modu berdintzuan jetxi guztiontzat, baizik eta esate baterako transmisioen zerga. Edo enpresen irabazien gaineko zerga, ez da? Transmisioen zergarekin ez da inor ausartzen. Eta eskuina ari da planteatzen kentzea edo murriztea ikaragarri, ez da? Oinordetzak eta hain zuzen ere aberatzen kasta hori multiplikatu eta perpetuatu egiten duen zerga nagusienetariko bat, transmisioa, ez da? Eta horrek desberdintasuna elikatzen du esan bezala. Eta gero, enpresa hiperaundien irabazien zerga. Claro, eure sublebatu egiten dira, baina hemen errealitatea da krisi sakona bizi dugun egoera horietan horien multiplikatu egiten dituztela irabaziak. Eta hori ez bakarrik da antiekonomiko eta antisoziala, antietiko ere bada, baina hori gertatzen ari da. Orduan, ze esker dagoen hori da galdera, ez da? Ze esker dago Europan adibidez ausartuko dena une honetan fiskalitate progresio bat egiten? Nik ez dut ikusten. Ez dut ikusten, esan dute, PSOEk eta Podemosek
Akordio bat egin dute, bueno, ikusiko dugu, akordio horren aplikazioa, baina orain artekoa bintzat ez doa. Fiskalidade progresio baten zentzuan, ez doa, nik sentitzen dut esatea. Behar bada bildurtu egiten dira, eskuinak gantzo elektorale eukidezakelako, alako neurriekin, ze jendeari gustatzen zaio izan, bueno, gutxeago ordainduko duzu. Ja, klaro, baina joan zaitez gero medikura, joan zaitez eskola publikotara, edo beste zerbitzu batzutara, edo zarraitzetara, eta ikusiko duzu. Eta segertatzen, Baina, zerbitzu publiko ezari garela eta Euskal Autonomia Erkidegoan finkatuta esatenako, zuek ikusten duzu ezergen isla hori, gaur egun zerbitzu publikoetan zeintzuk izaten ari dira lehentasunak edo zein da egiten ari, zein nolako analizia ingo zenukete honen inguruan? Ez ikusi dezakegu ez, Eusko Jaurlaritzaren lehentasunak zeintzuk diezen. Osea, badaz, zelan esan, alako makro negozio batzuk garrantzia oso handia dutenak, eta beste alde batetik badaz, zerbitzu publikoen zenbat ahultzen diezen, ez? Ikus dezakegu ez, AHT-eren negozio hura, gero pertsona zaharren egoitzen negozioa, hemen igual ikus dezakegu ez, Urdaibaien Guggenheim berria, edo bat torrea hemen Bizkaian, ez, Bilbon. Nire ustez Eusko Jaurlaritzak daukola negozio ez, edo negozio handiak die bere, edo makroproiektuak, hobeto esan da, die bere ikuspuntuan dagoen gauzarik garrantzitsuena, ez bere lehentasunak, eta gero dasgerokoak, ez? Esate dute ez, Osakidetza indartuko dugu, langileen kondizioak hobetuko ditugu, baina noiz arte, eta zelan protesta handiak egon dira pandemiatik eta pandemia baino lehendik. Orduan, noiz benetan gauza publikoak sustatu behar dira. Carmelo. Bai, galdera zuzen egin duzu eta erantzun oso zehatzen eman behar dut. Begira, non igartzen ari da hori gure artean? Osasunean, osasun sisteman. Niri gertatu zait, da askori gertatu zaigu. Saiatu lehen egiten genuen bezala, zerbait gaizki zebilela eta medikoarekin elkarrezketa bat lortzen da ez duzu lortzen elkarrezketa bat. Bideratu egiten zaituzte lehenengo, telefonoz galderak egitea erizain bati. Aizu, baina nik medikoa behar dut. Erizaina gero behar bada, lagunduko dit, tratamentuan, baina ni diagnostikon bat egiteko medikoa behar dut. Eta gainera, mutur luze batez esaten du, esan zuen, osasun kontseilariak, hemendik aurrera ohitu beharko gara, behar bada batzutan erizainek tratatzen medikoen ordez. Erizain batek ezin du medikoen ordez tratatu. Gaur egun oso zaila da, medikoarekin konsulta balortzea. Oso zaila. Eta desbideratu egiten zaituzte etengabe. Eta hori da adibide bat. Beste bat, non igartzen da inflazioan. Claro, errenten kontra eta errenta berdintasunaren kontra egiteko bitarteko oso eraginkorra inflazioa da. Zergatik? Inflazioa batez ere langileok eta jende pobreenak ordaintzen dugulako. Ez da, aberatzi, hor konpon Maria Antonio inflazioa. Gehiago ordainduko dute eta zer. Diru asko daukate. Baina dirurik ez daukanak edo soldatarekin justu dabilenak, eguneko 9,5 inflazioarekin zer egin behar du? Dirua gastau, dirua galdu eta bere errenta berantza doa, ez da? Hori ari da gertatzen. Igual ez gara konturatzen, baina hori ari da gertatzen da pobren kontrako gerra, benetako gerra bada. Eta hori gobernu progresista dituek ere, onartu egiten dut eta konsentitu. Egoera larria da. Europa nik ez dut ikusten eskerrik, errenta berdintasunerantz benetan bide zuzen bat darabanik ez dut ikusten inpustetan eta inflazioaren kontrako neurritan ere ez. Deflatazioa deitu hori benetako broma bada, ez da? Broma bat iruditzen zait. Erosalmenari aurre egiteko, ez? Neurri ez ari garela, alde batetik fiskalitate ereduaren aldaketa hori egon litzateke, baina bestetik ere soldaten igoera ere, ez? Hainbat eta hainbat enpresa eta sektoretan lanean ari direla, hitzarmen kolektibo horiek berritzeko, soldaten igoera hori bermatzeko, eta gaur, aipatu dugunez, Madrilgo aurrekontuak onartuta, baita ere Madrildik dator langile publikoen soldataren igoeraren adostasun hori, ez? 9,9% iriz daiteke 3 urtetan soldata igoera hori, dagoeneko ELA eta LAB sindikatuek adierazi dute, bertan, ez? Euskal Autonomia Erkidegoan negoziatu beharko litzatekela hori eta ez men egin Madrildik datorren hori, ikusiko dugu. Hobekuntza batzuk eman dira, udaletxetan edo aldundietan,
Eusko Jaurlaritzaren arloan edo Nafarroko gobernuaren arloan ematen ez direnak. Ez, horrek agerian uzten du boluntade politikoa ere hor dagoela. Ez. Hemen egia da, badagoela muga bat, Madrile jartzen duena, eta kasu honetan Eusko Jaurlaritzak batez ere esango nuke honetan, erabiltzen duena esateko, hemen ezin dugu zer egin, mugatu gaude, eta hau ez da gure arazoa, ez, eta oso penagarria da, Azpiazu bezalako konseilari bat ikustea esanez, hemen soldatetan egingo dena, langile publikoen soldatetan egingo dena da, Madrilek erabakitzen duena, ez, halako normaltasunez, eta halako ere gordintasunarekin, ez, onartzen herri honek ez dituela izan behar eskuduntza minimoak gauza batzuk kudeatzeko, ez, eta guk hemen bi gauza esate ditugu, batetik hemen badago auzi bat, Madrilen eman behar den borroka bat, eta guk esaten dugu hemen EH Bilduk eta PNVek planteatu behar dute Madrilen hurrengo aurrekontuekin lotuta gertatzen den Espainiatik jarri zaigun muga honekin, ez? Eta gero bestalde, esaten diguna Eusko Jaurlaritzari hemen, nahiz eta muga bat egon, badira ere aukerak eta badira gauzak egiteko egun egiten ez direna. Eta hori da funtsian planteatzen duguna, baina jakina badagoela bide bat eta esploratu behar den bide bat da hori. Langile publikoen erosalmenari dagokionez, gu Jaurlaritzari eskatzen dioguna da, langileen soldatak hemen negoziatzea, aski eza da estatuan planteatzen ari den igoera, erosalmena ez duelako bermatzen, baina bertako negoziazio markoa errespetatu beharko litzateke eta Jaurlaritzak horretarako borondaterik ez du erakutsi. Zentzu horretan, mobilizazioen aukera eta beharraz sindikatuen artean hartu emanak egonik, elak lehenetsi duena da, alde bakarrez bere deialdia egitea interes korporatiboak erdigunean jarriz, interes orokorren gainetik. Zein iritzi duzu zuek igoera honen inguruan, ez? Madrilek agindutakoaren inguruan eta Eusko Jaurlaritzak egin dezakenaren inguruan, ez? Aipatzen duen bezala Madrildik eratorrita eta aurrekontuetan egondako gauza izanik adierazten du edo argudiatzen du ez duela marginik, baina sindikatuek diote baietz hemen ere negoziatzeko aukera hori egon badagoela eta KPIaren igoera erreal hori bermatzeko aukera ere egon daitekeela. Bai, hasteko azpimarratu behar da nik uste dut. Ari garela funtzionariei buruz hitz egiten eta hori da langilegoaren zati multzo handi bat. EAen bakarrik 152.000 funtzionario daude gaur egun, hori hasteko. Bigarren esan behar da, funtzionario esaten dugunean ez dugula ia ezer esaten, ze hor abaniko ikaragarri handi bat dago. Funtzionarioa dira asko hezkuntzako edo osasuneko mediku erizainak eta oposizio gogorrak egin ondoren, postua lortu dutenak, nolabaiteko egonkortasuna lortu dutenak edo ez oraindik, interino bezala daudenak, eta gero funtzionario dira ere, gobernuetan, goi mailatan dauden, zerbitzari publiko deitzen da, baina, konzeptuak ere badauka bere karga, ez da. Orduan, abaniko handi bat dago, eta soldata desorekak ikaragarria handia dira funtzionarien artean ere, hemen bertan, hori hasteko. Orduan, neurri progresibo bat nahi badugu, eta hori sindikatoi berei ere apuntatu behar zaien ikuste dut, abanikoa ezin da berdina, 9,5, ez zait iruditzen egokia hori. Funtzionario batzuk egundoko soldata dituzte, eta beste batzuk oso bajoa dituzte. Orduan, nik uste dut hor, neurri progresibak izan beharko lirateke eta soldata igoera nagusiak eman batez ere soldata. Argi hitz egin da, COVID-aren ondorioak iasan da pairatu eta sufritu dituzten erizain medikuei. Irakaskuntzaren murrizketa ikaragarria sufritzen ari diren irakasleei eta langilei. Hoiek beharko lukete, nik uste dut, inflazioaren portzentaia gehi puntu bat gutxienez. Hoientzat nik eskatzen dut. Modu berdinean funtzionario guztientzako ez. Da gainera hor dago bigarren arazo bat. Ez da, funtzionario konzeptua, abaniko zabaleko izateaz aparte, konparazioan, iraina ere gertatzen da beste langile askorentzat. Esatute jode, funtzionariak badute egoera egonkor bat, gehienek, badute soldata bat, nahiko nukenik 9:30 lortu nire sektore pribatuan, eta ulertzen diazu. Ordan, kontu zibili behar dugu horretan ere. Elak esaten dugu, greba bat egin behar dugu funtzionarien soldaten igoeragatik, da ni diot, ez dut uste egokia denik. Greba egin beharko litzateke soldata bajuko langile guztien alde, eta inflazioa bere
osotasunean horiei eta pentsiodunei. Ze igoera izango dute pentsiodunek, ez da? Orduan, nik uste dut hor berdintasun soziala lortzeko kontu zibili behar dugu sindikatuek ere bai, ez da? Eta, bueno, funtzionarioak, nik dakit definizioz, da hori zientzia politikoetan aztertzen da gainera, gauza klasiko bat bezala, botere klase guztiek izaten dute kontu berezi bat, batez ere nahiko autarkikoa direnek eta autoritarioa direnek funtzionarioa posik eukitzeko. Eta funtzionariak izaten dituzte, soldataz aparte, bere kooperatiba bereziak, bere mufaze berezia, osasun sistema berezitua, eta bar. Beste langileak nekez lortzen dutena. Ordan, gauza horiek ere kontutan hartu behar dira. Funtzionarientzat, zergatik ez langile guztientzat egin greba bat. Nik ez dut oso argi ikusten, orain funtzionarientzako soldata igoera negoziatu behar delako, horretan oinarrituta greba bat egitea, ez da? Nik uste dut egoera soziala askoz konplejoagoa da eta konplexutasun hori kontuan hartu behar da. Funtzionaria baita ez direnak ere bai, ez da? Maialen, zure ustez? Bai, alaxi da, arrakala handia dago funtzionarioak dien eta ez dien artean, adibidez irakasleetan, osasun pribatuan ez sartuko, ez jatela bat ere guztetan, baina gisa da, ez, eta nire ustez soldata baxu guztiak igo beharko litzateke, ez. Gero, langileen soldatak Madrilen adostea edo hemen Euskal Herrian adostearen gai horri buruz, nire ustez hemen negoziatu beharko litzateke, ze Euskal Herrian greba gehienak, Espainiako greba gehienak Euskal Herrian izan dira, ez? Eta hemen, klase sozialak oso greba handiak egin dituzte, azken urtetan gehien bat, eta bada ondikon hori ez dienak oraindik bukatu eta hortan nari dienak, ez? Eta horrek bebai merezi dabe, atentzio berri bat, ez? Ni adibidez, Londreseko, Gran Bretainako arazoi buruz eta inflazioa buruz eta zergei horri buruz hitz egin dut, Londresen da zen kasetari lagun batzuk, ez dienak kasetari ofizialki, ikasliak izan ziren, baina ontxe tabernetan eta kafetegitan ari dienak lan egiten, eta eurek konta hindoztie ez, euren enpres txikietan soldatak igo dituztela, ez? Eurek jakiteko, ez, erosteko almena igotzeko, inflazioari aurre egiteko. Eta hemen alako zerbait egitea, komuniko litzateke, ez? Osea, ez da bakarrik langile publikoei soldata horiek igotzia, baizik eta enpresa guztitan. Eta hori gobernuak hitz egin beharko luke enpresariekin, eta zelanen sortu, eta zelan lortu, baina beharrezkoa izango litzateke, ez? Segatxik batzuen soldatak igo eta beste batzuen ordea, ez. Hildo beretik ere, ez, aipatu dugu fiskalitatea, aipatu ditugu soldaten gaia, eta zer gertatzen da, ez, neurri inflazioari aurre egiteko hartzen ari diren neurri horiekin, ez, esaterako garraioko deskontu horrekin, hori esek ere progresibak izan beharko lirateke, zuen ustez? Dudarik gabe, esan nahi dut, helburua argi badaukagu, eta helburua izan behar da, errente banaketa gaur egun oso desorekatua direlako, biztan da, neurri guztiak izan behar direla bideratuak pobrezia egoeran edo semipobrezia egoeran edo premialarrian dagoen sektorearen zat. Edo langabezian dagolako, ez dira gutxi, edota lan prekarioa dutelako eta batez ere soldata prekarioa dutelako, ez da? Nik uste dut, noski, inflazioaren kontrako neurriak hartu daitezke, baina komeni da hartzea batez ere sektore horiekiko. Da gero, klaro, nik ez dakit gidatu garen bakarrik ekonomia kapitalistaren logikatik, ez, esaten da, klaro, eske soldatak igotzea komeni da konsumoa areagotzeko. Eta orduan, konsumoa areagotzen bada, indartzen bada, orduan irabaziak ere indartzen dira, eta hor betiko ekonomia garapen, konsumaren garapen neurri gabean eta hori bultzatzen abiatzen dena. Nik ez dut uste eredu hori itxuan jarraitu beharko genukenik, ez da? Nik uste dut errebisatu behar dira eta ez da egin
COVID garaian esaten zen, aprobetsatu behar da krisi hau, hemendik irteten garenean ekonomia guztia razionalizatu, konsumo neurri gabea amaitu eta ekonomia zirkularra batez ere bultzatu, ez da ezer egin. Eta ez dute, ez da eskerreko omen diren gobernuek ere ez dute planteatu ere egiten hori, ez da? Osea, energia konsumo gehiagizkoa murriztu, gauzatxo batzuk testimonialak esan dituzte, baina serio egin behar da. Gero, ekonomia ez bultzatu berriro ere kotxe produziora eta gero konsumorako edozer produktoren produzio neurri gabekora, hauek jarraitzen dute irakurtzen askok eta askok, ekonomilari kapitalistek, berriro ere ekonomia onera etor dadin, konsumoa gorak egin behar du. Zemat eta kotxe gehiago saldu, hobeto, zemat eta, ez dut uste eredu hori jarraitu behar dugunik, ez da. Lortu behar dugu behingoz errentak berdintzera joera horretan, eta gero ekonomia ere sostengarria egin mundu mailan. Nik uste dut gurean da mundu mailan. Da gutxi ikusten dut orientazio horretan, oso gutxi, ezer ez esategatik. Nik uste dut arazo handi bat izango dugula laster. Gaizanatu behar dugu, baita ere gaurkoan beste gai bati bide emateko, prekarietatearekin lotura ere baduena, horixe da zahar egoitzen eredua. Hain zuzen ere datu berriak baditugu, Eusko Jaurlaritzak bultzatuta Matia Institutuak kaleratu berri dituenak, eta horietako bat da, 55 urtetik gorakoen gehiengoak, 175ak, nahiago lukela, etxean bertan egonez, eguneko bizitzako oinarrizko jarduerak egiteko laguntza beharrean, edo egoitza batean egon beharrean, ez? Zen olako pentsamenduak iradokitzen dizuete horrelako baieztapen batek? Gai larria da, nik uste dut, gizarte eredu horretan hori da beste gai larri bat. Lehenengo esango nuke zahar egoitza, zahar etxe, zahar konzeptu oro har ezait oso egokia iruditzen. Personak adina ditugu, adin desberdinak, orduan, adin horiek suerte handiz goraka doaz, suertea baduzu, ez da? Askok ez dute suerte hori, baina suertea baduzu goraka goaz, ez da? Adinean, baina persona dira adin guztietan. Orduan nik ez dut uste, ez dut egoki ikusten kategorizazioa zergatik. Gero bereizkeria horti sortzen delako, ez da, zahar hori aparkatu eta dagola horre zarretxe batean. Iruditzen ze kategoria sozial horiek tamalez gizarte honetan edatu egiten direla eta horregatik kontu zeuki behar dugu konzeptuekin. Persona dira eta personak adin diferenteetan bizi dira eta batzuk, suerte handiz, adin goi mailako adinetara llegatzen dira. Baina nola llegatzen dira? Nik uste dut zaharretxeak deitzen direnak edo residentzia direla frakaso kolektibo bat gizarte hauetan. Nik uste dut badaude batzuk hipergarestiak, hori ere esan behar da. Eta horrela egiten da, persona horren ondasun guztiak zautu batetik eta bere seme-alabenak eta familienak ere bai, ze behartu egiten dira familiak eta beraiek etxean ezin dituztelako euki adibidez, zaharretxe horietako batean sartu eta diru pila bat jartzen, baina pila, Osea, ni Bilbon ezagutzen ditu kasu batzut eskandaluzkoak. Pila, kobratzen, ez da? Osea, edozein kolegio pribatu baino askoz garestiagoak. Askoz. Ez dauka logikarik hori batetik. Eta bestetik dira benetako aparkalekoa dira. Eta nik uste persona bat ezin dela inoiz aparkatu edozein dela daukan adina ere. Personak euki behar du alik eta autonomia gehien. Da nik uste aldatu behar ditugula ereduak. Nik ezagutzen ditut eredu batzuk, persona taldeak egiten, adin bereko persona taldeak egiten dituzte, denporaz, planifikatu egiten dute, hiri moduko bat, beraien artean bizitzeko gauza asko kolaborazioan eginda, eta gero eremu propioak ere izateko bermatuta, eta eukitzen dute, adin hori modu egokian bizitzeko aukera, da hiltzen direnean hiltzen dira, guztioi tokatuko zaigu hori, ez da? Gainera, eriotzan nire ustez ez da kategoria positibo bat. Kategoria positiboa bizitza da. Orduan, zu lortu behar duzu bizitza bere adin guztietan, alik eta ondoen garatzea eta alik eta autonomia gehien. Zaharretxe hauek ez daukate, ez dute hori ematen. Nik uste benetako danak, lujozkoenak ere nik etxondoan dauka bat da ikusi egiten dut oso hurbil.
eta kontatzeko adira pasa dituztenak COVID garaian, por ejemplo, gisa joagan. Nik uste eredu oso txarra dela eta errebizio sakon bat egin behar dela. Jendea, halako elementu eskandaluzkoa gertatzen denean hasten da, eta, zarata, zema jente hilden COVID-arekin zarretzetan. Bueno, eta zema suizidatu den? Eta zergatik suizidatzen diren, da zelako bakartadea senditzen duten, hau da, zelako zigorra ematen zaien persona horiei, hori aztertu behar da, eta ze alternatiba dagoen. Ez da aztertzen seriotan, nik uste dut, persona batek autonomia gehien izateko normala da, bere etxean bizitzen jarraitu nahi izatea. Ze autonomia gehiena hor dauka. Problema da, fizikokia mugatua dagoenez da, laguntza bat beharko du, hori ikus daiteke. Hain zuzen ere, COVID garaiaz eta erresidentzietan zen nolako egoerak bizi izan zituzten aztertu ditu Matxalen Legarretak, EHUko irakasleak eta COVID-19aren eraginaren ikerketa bat burutu duena, esan bezala, agurtuko dugu pantailan beste alboan. Matxalen, eguerdion? Kaixo, eguerdion. Zergatik izan da hain erakusgarria COVID-19aren eragina zahar egoitzetan? Alde batetik, egoitzetan bizi diren pertsonak bereziki zaurgarriak dira. Batez besteko adina 80 ingurukoa da, eta gainera askotariko patologiak izaten dituzte. Horri gehitu behar dio, gainera egoitzak ez dela prestatuta pandemiagatik horre egiteko. Ez dagoen babes neurririk, gotezin hasiera, eta gainera ez egon argi nola jokatu behar den horrelako egoera batean. Gainera, COVID-ak eragin handiagoa izan du egoitza handietan, egoitza txikuetan baino, eta horrek erakusten digu baita ere, egoitzak egokiagoa dira, eta bizitza unitate txikietan banatzean. Erizainak izan dira, egoitzetan lanean. Matxalen? Entzuten da? Bai, ez dakit entzuten nauzun? Bai, entzuten du, bai. Bai, esaten nuen, ez da, langileen lankarga eraipatzekoa izan dela azken urte hauetan COVID-19aren eraginez? Bai, azkenean COVID-aren eraginagaitik langileen karga areagotu dituzten, batez ere ez, bazudelako hasierako momentu larrienean langile asko baja hartu zuen, gaixotasunagaitik, estresagaitik, helburugaitik, arrazoizanagatik. Langile gutxiago zen dugunean eta egiteko gehiago zen dugunean. Egitetarekin lotutako egin behar berri asko, ez? Negoitzetan, eta beste momentu batzuetan bizitan biratzea ere beste bat bihurtu zen, ez? Zenitartekoen bizitan murriztu egin ziren, astean bizita bat bakarrik izaten, pertsona bakarrak, eta hori guztiak kunteratzea ere beste bilakatu zen, jatena ez, jende gutxiagoekin lanean ari ziren garaian. Orduan, testu inguru honetan, bai langileek eta zuzendariek ere, erazberdinetako lanak izan zituzten, sarritan beraien lanpostuei ez egozkienak. Eta guzti honek nola eragin zuen eskaintzen zen laguntza horretan edo eta bai zerbitzuan, zen nolako eragina izan zuen? Bueno, askotan langileek adierazi zigutena zen zaildu egiten zuela ondutenak egoiliarrekin zeukaten harremana eta zaintza batez ere bere harremanezko dimentsioan garatu ahal izatea. Batez ere epien eta babes neurrien, ez? Erabileragatik distantzia behar zen, musukoekin, pantaiekin, guanteekin, bustoekin, batez ere askotan lanean, eta horrek zaildu egiten du, eta baitez despertsonalizatu egiten du zaintza izaten zigutenetik. Gainera, egoiliar asko zailtasunak dituzten entzuteko, eta dementzia daukate, eta horrek ere, are eta zailago egiten du, da zaila zen dimentsio hori garatzea. Honen aurrean estrategiak
kontratu zituzten langileek, adibidez musukoei alterribarre bat marrostu, beraien petuetan izenak ipini, edo izen batek esan zen moduan, behiekin irriko egiten ikasi. Horixe, gogoran ekarri diguzu ez, hainbatek bapairatutakoak, azken urteetan, egoitza horietan, ezkerrik asko Mantxanen Legarretak gaurkoan gurean izatagatik. Egoitza hitz egiterakoan, gailetzen den kontzeptuetako bat, bai, kontzeptuetako nagusietako bat izaten da bakardadea, zen nolako bakardadea sentitzen den egoitza horietan, eta zer esanik ez, COVID garaian ere pairatutako hori. Bai, COVID garaian eta orain ere, langileen kargak handiak, igual 10 minutu daukotelako bakarrik paziente batekin egoteko, bere logela engarbitzeko, eta ezin dute paziente horrekin hitz egin ez da. Osea, da bakarrik gauza mekaniko bat moduan, lan mekaniko bat moduan, eta horregatik langile kantzauta daz, eta pazientek super bakarrik sentitzen dira, ez? Ni adibidez, beste zahartze modelo bat lortu beharko genuke, ez? Egon nintzen, noin jala pare bat hilabete, Romoko jubilatuen etxean, ez? Eta horiek zeuden pertsona jubilatuak gaztiak zirenak, 50 urtekoak, ez? Baina zeuden ere, igual 80 urteko pertsona zaharrak, ez? Eta bertan, eurek dena, eurek antolatzen die, ariketa fizikoak egiteko, euskara irakasteko, ingelesa irakasteko, eta halako aukerak dituzte, eskursioak montatzen dituzte, eta dana eurak egiten dute, eta euren erara, eta ontxe Getxoko udalak kendu behar dau Romoko jubilatuen etxea, eta bere ordez jarri behar dago halako egoitz handi bat, eta non beste modelo edo beste sistema bat implantatu behar dagoela. Eta eurek esaten di, eurek ez dute nahi esaten dana envejecimiento aktibo, baizik eta aktivista, eurek nahi dute bere bizitza holan bizi, eta elkarrekin egon, eta alako gauzak antolatzea, eta ez bakarrik hor abandonatuta sentitzea, eta ezin hitz egin eta ezin antolatu ez debez. Hainbat adibide dago, ez da, baiestatzen dutenak, beste eredu bat ere posible dela, baina agian, ez dakit nola ikusten duzuen egoera, ez? Baina agian planifikazio faltan dago utxunetako bat, ez? Uste duzula, ez zaizula helduko inoiz egun hori, eta heltzerakoan batean ikusten duzu zure burua egoitzetako batean, beste batek zuregatik erabaki duelako, zer uste duzu? Eluke hola izan beharko, esan nahi dut, ezkenuke planifikatu beharko, planifikatu esaten denean, suposatzen dut esan nahi duzula, dirua gorde, ez dakita halako aurreztu edo... Ez, zuk erabakitzea zen motatako... Gau, sarretxe batean sartzeko aurreztu behar duzu asko edo norbaitik ordaindu behar du asko. Orduan, planifikazioa zentzu horretan badoa, apurat gogora ekartzen dit, seguru pribatua bezala, ez da? Azkenean nik uste iruzur sozial bat dela hori. Zer egin behar da sarretxe horiekin batetik eta sartze prozesuarekin, hau da, pertsonak adinez aurrera doazela eta bizitzan kualitate fiziko batzuk galdu egiten dituzte, edo ahuldu egiten dira, baina beste batzu dituzte, eta beste adin badaukate, ez da? Zer egin behar da kasu horietan? Nik uste arazo konzeptuala badagola, konzeptual larria gainera. Hemen jenteari gizarte kapitalista honetan balio ematen zaio produktibitatearen arabera. Baina produktibitate materiala eta ekartzen duen diruagatik. Argita, hau da, persona balio dute konsumitzaile diren neurrian eta produktibo diren neurrian, da etxeraga edo familiara edo dirua ekartzen duten neurrian. Nik aspalditik gogoratzen dut, Kafkak baseukan halako errelato labur bat ikaragarri honan nire usterako, da zen itxuraldak eta metamorfosia, ez da? Eta hor ikusten zen oso argi hori familiaren egitura, familia kapitalistaren egitura sostengatzen da persona produktiboa den neurrian. Eta produktiboa ez den neurrian edo baztertu egiten zaio, edota familia dago desietzen aber noiz hiltzen den, horrela, argi izan da, edo sartzen du aparkaleku batean, hau da, halako residentzia batean, ez?
Nik uste konzeptu hori aldatu egin behar dela sakon, hori batetik. Personak ez dute balio produktiboa direlako zentzu kapitalistan. Balio dute persona direlako eta bizitzeko aukera eman behar zailako adin guztietan modu egokienean. Da bigarrena da soziabilitatea. Nik uste persona nagusia direlako ez aie inposatu behar soziabilitatea. Soziabilitatea bilatu behar dute modu naturalean. Eta hemen zuk eman duzun adibidea oso interesgarria da. Jubilatuen elkartea daude eta oso aktiboak izaten dira, eta euren artean borondatez elkartzen dira. Nik nahi badut banoa eta espadu nahi, ez banaiz, enoa. Hori beste kontua da, hor soziabilitate bat bilatu eta voluntarioa dago. Aktibidadeak egiteko izaten dira, ez da, ean, gure herrian, badago alako elkarte bat oso aktiboa dena, da oso posiek eta oso gustora bizi dira. Ez da, hor elkarte horretan, muspartiak egiten, samamesera baten, edo eskursioa montatzen, edo arrain zera batzuk egiten, edo hainbat aktibidea. Edo, herria zaintzen, adibidez, lorategiak eta zaintzen dela borondatez bere kabuz. Jode, niretzat hori da eredu bat. Orduan, konzeptu horiek, oinarrizko konzeptu horiek aldatu behar dira, nik uste dut. Lehenengo, persona balio du produktiboa izan zentzu kapitalistan ala ez, baina produktibitatea gainera neurri diferentea dauzkaz, eukidezake kriston almena sormen kulturala egiteko, adibidez, ez da, adine handietan ere, eukidezake eta balio hori dauka gizarterako, ez? Eta bigarren nik uste aldatu behar dela soziabilitatearen konzeptua. Ezin zaie inposatu begira, nik ikusi ditut hainbat adibide, adin handiko persona tratatua dira umea balira bezala. Eta aginduak, eta egin hau, eta ez egin hori, eta inkluso kasu batzutan jotzen ere bai. Esan dut, hori terrible eruditzen zen. Hori da duintasunean kriston zauria egitea personari, da ez gara konturatzen edo ez dira konturatzen, ez da. Nik uste gauza horiek oso larria direla eta sakon aztertu behar ditugula eta aldatu. Nik uste aldatu behar dela jentearen tratamentu eredu sozialak eta soziablea bilatu behar dira. Horrek guztiak ere eragin zuzena dauka ez, adin handikoen osasun mentalean. Horri erreparatzen altzaio. Bai, badaz, adin handiko pertsona asko esaten dutena, nik ez dut esartarako balio. Nik ezin dut ez ebezin, zuetzako karga bat nahi, zordun, hil nahi dut, eta hori oso latza da entzutia. Nire familia, nire aitona oso nagusia da, eta alakoak esan dago, ez? Amona hil zan oin jala hilabete batzuk, eta bera, esate dago, eske, osasuna ona da, baina bera esaten dago eskezetako, ni traba bat nazuentzako. Eta hori entzutia oso latza da, ez? Eta ez da nahi ez ebezin, eta, bueno, behar dutenak da, osea, pertsona horiek behar dutena da, konpainian egon, pertsona bat moduan tratau, ez zuk esan duzu moduan, ez ume bat bezala tratau, ez esatia ez ezin duzu inau, ez ezin duzu inbestia, eta bere bizitzazu kontrolau. Euren bizitza duki eta ondo badaz, osasun mentala ez badauki alako alzheimerra edo alako gaixotasunik, eurek kapasak die, eure bizitza erabakitzeko, eta esatia nik uroteko goitza batera fan, edo ez, edo hori jubilatuetara nahi doz fan, edo ez, eta eurek erabakitzea, geratzen zaien bizitza, zelan bizi. Bai, eta konzeptu batzuk hor daude oso importanteak, ni badakit gordina direla tratatzeko, baina hausartu behar gara horretaz hitz egiteko ere, bai. Aipatzen dira suizidioak. Eta suizidio tasa oso altua daola, zaharretxetan, da bar, ez da. Claro, gauza bada suizidioa eta bestea da eutanasia, diferentea da. Osa, persona batek ikusten duenean, bere almen fisikoa asko murriztu dela, ez dauka bizitza kalidaderik, sufritu egiten du egunero, ez da, biziri jarraitzeagatik. Nik uste persona horri aukera zabaldu behar zaio modu razionalean eutanasiaren bidez. Beste kontu bada, persona hori zigortu egiten dugu, txikitu egiten dugu, bere duintasuna matxakatu egiten dugu, da iaia depresio ilun batean erori eta suizidiora bultzatzen dugu. Nik uste begira ze diferentzia dagoen kasu batean zein bestean. Baina jenteak esate, eutanasia, ze astakeria, ez, astakeria da persona bat depresio sakon batea behartzea, pues alako sistema daukagulako. Gauza horiek argitze egin behar dira, eta nik uste bideak eman behar dira. Nik baditut ezagun batzuk, eutanasia enkargatuta daukatena adibidez Suizan.
Claro, zergatik. Bai, hemen ikusten dutelako, edo gaixotasun larri badauka eta legeztatzen da, ez dakiz zer da in extremis ematen zaio ospitalean, edo bestela ez zaiola aukera ematen. Eta bere bizitza kalidadea guztiz galduta daukanean, zergaitik ez du aukera hori izango, ez da? Gauza horiek modu naturalean tratatzen eta konpontzen joan behar dugu. Bai, suizidioa sari garela, aipatzekoa da, ez da, 70 urtetik aurrera datuek diote, goraka egiten duela tasa horrek, eta hain zuzen ere egoera horren aurrean, biztantzareko profesional batzuek proposamena luzatu dute, hain zuzen ere, suizidio horiek prebenitzeko, ikusiko dugu. Osasunaren mundu erakundeak ohartarazi duenez, suizidio kasu gehienak saiez ditzakegu. Suizidioa burutu baino lehen hainbat seinale agertzen direlako. Adinekoen kasuan gainera, suizidioarekin lotura duten jokabideek igoera bat izaten dute 79 urtetik aurrera. La guía enseña a identificar señales de alarma que denotan un riesgo inminente de suicidio, porque el 90% de las personas que se suicidan avisan antes. Una vez identificada la señal, hay que saber actuar. Siempre es fundamental buscar la ayuda profesional. Con esta guía y con la formación no pretendemos realizar una intervención profesional. Para esa tarea hay expertos. Lo que queremos es contar con herramientas que ayuden a los centros Bizan a realizar un trabajo de prevención desde una óptica humana y proactiva. Bizan zentroen sareak egoera horren aurrean profesional batzuk bildu ditu eta gida bat sortu du Euskadin suizidioa prebenitzeko estrategiarekin lerrotuta. Gidak suizidioarekin lotuta dauden zenbait jarrera eta seinale aurkezten ditu, hala nola izolamendurako joera edota heriotzaren ezoiko interesa. Era berean, jarrera horien aurrean nola jardun behar den azaltzen du, hau da, ideia suizidak dituen pertsonaren gana gerturatzeko urratsak eskaintzen ditu. Bestalde, biktimen zenidei eta lagunei doluari aurre egiteko laguntza jasotzen du gidak. Esate baterako elkarteen kontaktuak. Azpimarratzekoa da gida horrek zentroetako langilei 120 inguru zuzendutako prestakuntza prozesu batekin osatu dela. Hazen garrantzitsua den, ez da, alarmak pizten direnean horiek kasu egitea, ez? Carmelo? Bai, baina, konzeptua dira eta argitu behar dira, ez da, esan du, suizidioa prebenitu eta ekidin. Zer egiten duzu? Halako seinale batzuk eman direnean, lotu egiten duzu goean? Hori da prebentzioa, esan nahi dut. Edo kargatu egiten duzu halako psikotikoekin, ez da? Nik uste dut argitu behar ditugula konzeptuak. Suizidioa prebenitzeko modu positiboa da bizinaia piztu. Eta bizitza duin bat eskaini, bizitza duin baterako baldintzak. Eta persona gizabanakoak ikusten badu, alata guztiz berak ezin duela bizitza duin bat eraman, pues nik uste dut eutanasia aukera bat izan behar dela librea eta voluntarioa. Baina suizidioa ebitatzea a toda kosta eta persona lotuta edo drogatuta eukita egun osoan ez dauka zentzurik, hori beste zigor bada, zigor gehitua. Nik uste dut konzeptu horiek argitu beharko genituzkela. Ez dira teknikoak, dira fondoko konzeptuak. Ez da berdina suizidatzea 30 urtekin edo 14 urtekin eta 80 edo 80 urtekin, ez? Nire ustez, adin nagusiko pertsonak suizidatzen dira zenean, alternatiba oso erraza da bakarrik eurekin hitz egitea. Kontuan hartzia, zergatik nahi dozu hil, zer perzetan jatzu, zer nahi dozun egotia eta benetan kontuan hartzea bere iritzia eta bere hitzak. Askotan basetan da ez, hain nagusia denez, esaten dugula, txorakeriak esaten ari da ez, ez da zer iso esaten, eta gero gertatzen da, gertatutakoak ez. Suizidioaren aurrean oso tabu asko egon dira, berti. Eta bai gazteak eta bai nagusiak suizidioaren pistak edo seinaleak ematen dutenean, oso zaila da guretzat egiazkoak diela sinistea, ez? Uste dugulako, igual, nera bizaroan dagoen bat esaten ez, ni bizitza egin bukatu nahi dut, edo bronka baten, ez duzu, benetan uste pertsona hori egingo duenik, eta berdina pasetan da nagusiekin, ez? Da, igual, kantzauta dauela, edo bere bizitzaia ez daukola zentzurik, ez?
Eta zuk esan duzu moduan, igual bizitza hori zentzu bat bilatu beharko genioke eta baliabideak eman pertsona hori bizirik nahi izatea egoteko. Gau, lehenengo da tabuak endu behar dugu. Suizidioa da konzeptu tabu bat oraindik orain gure gizartean, eta egiten dugu disimulatu eta gero erreprimitu suizidioa. Ez dauka zentzurik suizidioak erreprimitzea. Zentzua daukana da jenteari bizitzan zentzu bat ematea. Eta daukan adinean dagoela, ez da? Esan nahi dut, zuk ondo esan duzu, gazten artean arazo larri bada. Horre frogatzen du suizidioa ez doa ala beharrez lotuta adinarekin. Beste kategoria batzukin lotuta doa. Eta da injustu hori, bizitzak merezi duen ala ez eta zergatik galdu duen merezimendua eta interesa persona horrentzat. Edo gaixotasun mental badauka, edo bestelako egoera estres ikaragarri badauka, hori aztertu behar da eta konpondu. Eta ez, debekatu suizidioa, ez dauka zentzurik suizidioa, debekatzea, ez dauka zentzurik. Baina tabu bezala tratatzen dugu oraindik nik uste dut. Bai, asko egiteke gizarte alorrean, eta baita ere zaharretzen adinekoen egoitzen barruan, ez da, ereduari dagokionean, eta osasun mentalarekin lotuta ertziki doalako eredua ere. Hemen utziko dugu gaurko solasaldia, eskerrik asko beste behin, gurean izatagatik, Maialen Ferreira eta Carmen Holanda, eta jarraian eguneko albiste nagusiak, egunero legez, Carolina Suarez lankidaren eskutik, ondizan. Zeharka